Gu behintzat emakundetik bai geldituko garela, pasadan urtean egin genuen bezala, ez dugu agenda publikorik eukiko, eta mobilizazioetan parte hartuko dugu, ez? Egia da, pasadan urtekoa itzelesko manifestazioa izan zala, aurten ez da gutxiago espero, gainera kontuan izan da gertatzen ari den guztia eta berdintasunaren kontrako jarrerak ere hor agerian geratu direla, ez, eta geratzen ari direla, eta nik uste dut aurten ere oso mobilizazio potentea izango dela. Lehenengozen kritika jaso zen dituzten jarreragatik, agenda publikoari uko egin zenioten, baina lan ustea etzen luztea izan. Aurten areagotu egingo duzuen lan ustea, hori ere ez duzu erabaki? Bueno, nik pasadan urtean argi utzi nahi nebana zen lan greba modun, dala langilek duten eskubidea, eta estatutuan horrela aitortua. Orduan, erakunde publikoetako ordezkariek, horrelako lan greba bat egiteko eskubidea ez dugu, baina mugimendu feministak planteatzen dauena da proposamen askoz ere zabalagoa eta kontuan izan da emakumeen artean izugarrizko aniztasuna dagoela, aukera desberdinak planteatzen ditu, segun eta zure egoera zein den, mobilizazioetan parte hartu ahal izateko, ez? Orduan, gauza bat da, lan greba, eta zelan ulertzen den lan greba, eta zelan langileek duten eskubide bat dela horrela jasota estatutuan, eta beste bat da mugimendu feministak planteatzen dauen paroia edo mobilizazioa, eta hor ez da bakarrik fokoa jartzen lan munduan, baizik eta irakurri dugun bezala eta pasadan urtean egin zen bezala, zaintza da erdigunean jarri gure dana eta guztiz lotuta, aurretik esan dugun horretara, ez? Zelan emakumeak dira zaintza lan eta sarduratzen direnak neurri handi baten, eta zelan horri erantzun egoki bat eman behar diogun. Beraz, uste dut, pertsona bakoitzak, emakume bakoitzak, eta segun eta zein den bere goera, aukeratu dezakela mugimendu feministak planteatzen dauen mobilizazio honetan zelan parte hartu, eta hori da nire ustez virtualidade bat, ez?